Charlie Hebdoren historia ez da Frantziako intelektual askoren historiaren oso ezberdina. Charlie Hebdo hasten da 1968ko maiatzaren osteko giro horretan, transgresioa, irreberentzia, dena posible da, horrelako goiburu orokor batekin, baina bueno, garai hortan formatzen diren eta publiko egiten diren pertsonaia askok bezala garapen bat dauka. Askoren ustez gainera, hain garapen ez den garapen bat. Ze garai hartan ja, jende askok bereziki alderdi komunistatik kritika handiak egin zituen, esaterako garai hartan oso ezagun egin ziren, Bernard Guilevi, Glucksmann eta horrelako intelektualenak, ez. Maila berean aurki dezakegu baita ere Daniel Cohn-Bendit, garai hartan Dani Gorria, anarkismoaren figuratzat zegoena, eta bueno, gerora alderdi berdean bukatu duena, baina baita ere bueno, polemika handia piztu izan ditu beti baita ere bereziki iraiak hamaikaren ostean. 80ko hamarkadan hartzen du zuzendaritza Philippe Val deitzen den gizon batek, eta Philippe Val izango da 21. mendean hain justu erlijioa tarteko zegoelako, 80ko hamarkadatik Charlie Hebdon zegoen marrazkilari mitiko bat zine kaleratuko duena. Kaleratzen du horrelako kronika moduko bat egiteagatik fribolizatuz Sarkoziren semearen erlijio aldaketaz, ze judu bihurtzen da. Orduan, kaleratzen du, esaten duelako, bueno, hori antisemitismoa dela. Esan nahi dut, testu inguruan jartzeko nola askotan, segun ze erlijio den, segun nork egiten dituen gauzak, ze modu desberdinean jokatu izan duen Charlie Hebdok. Sarkozi ministro dela, Philippe Val, aukeratuko du, hain zuzen ere, irrati publiko bateko zuzendari izateko. Eta iritsi eta segituan hasiko da kaleratzen kazetariak, bai prentxerak urketak egiten zituztenak, eta bereziki argigarria izan daiteke, egunkari satiriko batetik handatorren norbaiten partetik, bi humorista botako dituela. Eta bueno, tartean dago, niri gara hartan, asko gustatzen zitzaidan humorista bat, egunero, astenetik ostiralera, kronika bat egiten zuena, baina gainera nik esango nuke bat ere ideologizatua ez zegoen norbait. Izango litzateke pixka bat Joaquin Reyesen moduko norbait. Ezin duzuna oso ondo jakin ez da ere zein den bere ideologia. Gilloni buruz ari naiz eta ezen ez da ere bereziki azidoa zen norbait. Orduan hori baita ere ikusteko Charlie Hebdo gaur egun den hori kasi 20 urtez zuzendu zuen horren ideologia nolakoa zen, ez? Beraz, Sarkoziren gandik oso gertuko norbait. Sarkozi ere bera da nobedade bat Frantziako nazioarteko politikan, eraldaketa handi bat suposatzen duelako besteak beste Chirakera arte Frantziako gobernuetan horrelako oreka bat eman zelako beti golisten eta atlantisten artean, ez? Eta horrek zerikusia izan zuen, besteak beste herrialde arabiarrekin, Afrikarekin eta bar izandako harremanetan. Agusti esaten dut, ze esaterako Irakeko bigarren gerran, Aznarrek Azoreetan berretsi zuen gerra horretan, Frantziak ez zuelako parte hartu. Eta horren kontra gainera zeuden iaia guztiak. Bai eskuina, Chirakek ordezkatzen zuena, baina baita ere eskuin muturra, besteak beste, Fronte Nazionalak oso harreman privilegiatuak izan zituelako Saddam Husseinekin, laguntza bidali izan zuen, giza laguntza eta barrez. Hau da, nolabait esatearen testu inguru orokorra. Berretsiko balitz, Charlie Hebdori egin zaion atentatua, Frantziako, ez dakizen bagarren belaunaldiko, Magrebeko jatorria zuten batzuk egin dutela, musulmana direnak, nire ez litzaidake bat ere harritzeko irudituko. Segon baldin bada komunikabide bat Frantzian, bereziki, musulmanen gainean barre egin duena, oso modu bortitzean gainera, eta etengabe, hori izan da Charlie Hebdo. Ze Frantzian ez da gertatu beste Europako eskuin mutur askotan bezala, ez da validatu zibilizazioen arteko gerra. Behintzat, Marine Le Pen orain errespetagarri bihurtu den bitartean oso jokaera ambivalentea izan du Israelekiko. Eta oro har, nahi izan duena da, nazioarteko politikan agenda propio bat izan. Horrek zer esan nahi du? Oro har, eskuin muturrari, Frantzian Fronte Nazionalari, ez aizkiola gustatzen Libiako bidea, ez Sirian bertan Asaden kontrako mugimendua laguntza eta bar,
bueno, ba, nolabait esatearen, distantzia bat markatu nahi duelako, eta nola, beraiek planteatzen dutena da, ez badugun nahi, atzerriko indarrek gurean inolako eraginik izatea, guk ere ez dugu parte hartu behar bestelako harreman horietan, ez? Hor gertatu da, evoluzio oso arraro bat, eta da, Fronte Nazionala jaiotzen denean, dela oso indar antigolista, bestea beste jasotzen duen kapital politikoa da, Argelia eta Frantzia estatu berean mantendu nahi izatearen hori guztia, eta gaur egun aurkitzen da, hain justu, ba, golismoak planteatzen zuen alternatiba hori defendatzen, ez? Bueno, hau da marko orokorra. Gero dago niretzat pertsonalki eztabaida konkretua dela adierazpen askatasunarena. Oso eztabaida komplikatua da. Egun hauetan ikusten ari gara zenbatera arte den hipokrita, ez? Ba, egunkariarekin, eginekin eta bestelako kasuetan zertarako mobilizatu ezen jendea orain ikusi dugu adierazpen askatasunaren alde. Baita ere ikusi dugu bizitza eskubidea eta umorea ze gauza arraroa diren. Atera da portada bat, duela pare bat urtekoa, Charlie Hebdorena barre egiten zuzenean Koranaz, Egipton egon zen hilketa baten harira, 1150 lagun hil zituzten, eta jarri zuten gizon bat, gainera karakterizatua musulmana bezala, oso 30ko hamarkadako karikatura antisemiten estiloan gainera, eta Korana eskuan zuela, bala batzuk zeharkatzen, eta gezi batzuekin zedelamea kakaputza da, ez? Bueno, orain eginda horren replika bat, sarean atzo asko mugitu zen, eta jartzen zuen Charlie Hebdo, eta jartzen zuen zedelamea, ez da? 12 lagun hil dira. Niri burura datorki dana da, zenbatera nio egoera konparagarrien aurrean dauden jarrera desberdinak. Eta horren kasua da, esaterako Breivik masoia zen, Breivik kristaua zen, Breivik 69 lagun hil zituen gaztedi sozialdemokratetakoak, eta nik ez daukat gogoan, esaterako Iruñan inolako kontzentraziorik egon zenik horren kontura, ez. Edo, nik lengua nahi batzen noen gogoeta bat, nik nahiko nuke, Ernest Lluch bizirik egotea, baina Ernest Lluch hil zutenean uste dut inori ez zitzaiola bururatu esatea ni ere PSS-en naiz edo ni ere PSOE-en naiz, ez? Eta iruditzen zait askotan hor badagoela baiketa handi bat eta bereziki sare sozialak potentea direnetik, ez? Ze segituan jendea interpelatua sentitzen da posizio bat hartzera. Eta hor badago sprint moduko bat jokatzen da ia nor posizionatuko den jarrera humanoagoetan eta beraz nola utzi arrazoi alde batera, nola dirazi ez atxikimendu humanoa, zeina oso logikoa den, edo bizitza eskubideari lotutakoa, baizik eta gehiago, ez? Eta esatea, bueno, Charlie Hebdo zela demokraziaren eredu eta bar. Ez da bai da horri ere, noizbait, heldu beharko zaio naiz eta beti oso dinamikoa den, ez? Eta oso ikuspuntu desberdina daude, adibidez, Leninek garbi dauka, adierazpen askatasuna kapitalismoa oraindik existitzen den lekuetan da artista burgesek eskatzen duten privilegio bat. Beste askatasun guztiak existitu gabe, haiek nahi duten moduan komentatzekoa, ez? Baina, bueno, marxisten eremuan garai berean esaterako Rosa Luxemburgok pentsatzen du baiaia kontrakoa, ez? Eta da, naiz eta alderdi bat ia-ia erabateko babesez egon kudeatzen gobernu bat, bere funtzioa dela baita ere, horren alde ez dagoen jendeak ahotsa izan dezan, ez? Osa, esan edut, inkluso ustez ikuspegi politiko bera izan da, adierazpen askatasunari buruz antzeko iritzia izan beharko lukeen jendea dagoela kontrajarria. Garbi dagoena da, ustezko ikuspegi liberala defendatzen duen jendea oso azkar harrapatzen dela errealitatean hartzen dituen posizio horietan, ez? Eta egunkaria kasua paradigmatikoa da, hor nik esango nuke Espainiako intelektualidadean horrela figura ezagun gisa alakoen aurrean sistematikoki busti izan dena izan dela Anson, ez? Pentsatzen zuen oraino jo behar dugun eta ez desde luego prentsa progrera, ez? Hor, bueno, kasu honetan bezala beste askotan nik uste egin beharko litzatekena da itxen, ikusi zer den, ikusi nork egin duen, eta ez behartu beti gainera posizio humanoekin arrazoia estaltzera, ez? Posizio humanoak ezinbestekoak dira,
eta posizio humanoekin arerio politikoaren gandik ere gertu senti zaitezke, ez? Ulertzen duzulako min hori, noski hori biztan dago, baina ulertu nahi baldin badugu Charlie Hebdo, ezinbestean hitz egin beharko dugu Libiari buruz, ezinbestean hitz egin beharko dugu Siriari buruz, ezinbestean hitz egin beharko dugu Frantzia finantzatu dituen talde islamista horiei guztiei buruz, egin den gezurrean askotan oinarritutako propagandari buruz ekialde hurbilean, eta askotan nik esango nuke gainera Sarkozy iritsi zenetik eta Holland bide beretik doa, Frantzia da estatu batu den kopia txar bat, ez? Estatu batua da oroar sartzen da gerretan, ez daki osongi non sartzen den, eta bueno, impresio hori ematen du, ez? Improvisazio maila handia, ez? Ukrainarekin ere bai, ez dago oso garbi ia gehiago agintzen duen atzerri ministro batek edo Bernard Gilevi bezalako multimilionario batek, izugarrizko lekua ematen zaie Michel Houellebecq bezalako idazlei, bueno, hau ere aipatu behar da, 2006an Danimarkako karikaturen arira, Charlie Hebdo izan zen Salman Rushdie eta Bernard Gilevi besteak beste sinatu zuten manifestu hori publikatu zuenetako bat, manifestu bat epaitegietara joan zena, hain justu ere komunitate islamiarrak salatuta, ez? Orduan, bueno, hor bada jende bat, eta hau da niretzat funtsa, ari dena Frantzian, bereziki, baina munduko leku askotan gerra zibila sustatzen. Eta denbora guztian xaxatzen. Erlijioen artean, jendea elkar erasotu dadin, eta beste beste, ba, ez hitz egiteko benetan dauden gatazka ekonomiko ez, eta barrez. Eta nik uste jende hori gaur oso pozik egongo dela, egun hauetan, aldi berean ez da egongo pozik eguneko unean, ze jende asko esango du, baina bueno, nola da posible Fronte Nazionala laguntzea honek guztiak, Fronte Nazionalak ez badu botere realik Frantzian, ez? Baina, bueno, ba, azkenean sarkozismoaren emaitzetako bat, ez da izango hainbeste, Jean-Marie Le Pen aitak hori uste zuena, zela bera gobernatuko zuela erakundetan egon gabe, baizik eta, bueno, iritsiko dira erakundetara, ez? Eta seguraski gaur egun, Frantzian, kalea, ari da eskatzen Fronte Nazionalari dena, baina muturrekoago izatea, ez? Ze Fronte Nazionalak ez dezagun aztu, baina boto musulman asko dauka. Bestea beste, auzo pobretakoa eta bar, gaur egun delako diskurso sozial sinesgarri bat, bueno, ba, mantendezaken, publikoki, mantendezaken gutxitako bat, alderdi sozialistak eta UMP-ek hamarkadetan utxe egin eta gero izugarrizko segregazioa sortuz, ez? Hau berriro da adierazpen askatasunaren eztabaida, ez? Denetarik esan daiteke? Bueno, ba, Frantzian badakigu ez, ez? Dula urte bete, Diodone deitzen den humorista, zuzenean, orduan barne ministro eta gaur lehen ministro zen Manuel Valsek, zentsuratu zuen. Espektakulo bat eman behar zuenean, erabaki zuen, espektakulo hori ezin zela ez, eman antisemita zelako. Eta oroar, inork ez zuen Frantzian adierazpen askatasunik eskatu kasu horretan, jendeak ulertu zuelako, edo behintzat plaza publikoan zegoen jendeak, hor gainditu ezin ziren muga batzu zeudela. Frantziako errealitate juridikoa da, badaudela memoriaren inguruko legeak. Eta lege horietan gorena dela, gezo legea, hain justu holokaustoa ukatzen duten hoien kontra egiteko legea. Eta askoz berago daude beste lege batzuk. Armeniar genozidari buruzkoa, edo esklabutzari buruzkoa, tobiga legea. Beraz, badago Frantzian, memoriaren kontuan, kategorizazio bat. Hau da, ez da gauza bera, sufrimendu bati buruz barre egitea, edo beste sufrimendu bati buruz barre egitea, ez? Eta hori, bueno, nik esango nuke ja nahiko adierazgarria dela, ze egoeran gara daiteken umore bat edo bestea, ez? Aotxa.info